una nueva sociedad que avance hacia el futuro, Tarriak amalao, Bilbon egongo naiz, por el fin de la dispersión. Bada garaia, espetxe politika errotik aldatzeko eta presoen eskubideak defendatzeko. Horrezegatik Bilbora joango naiz. Kaixo, Pobanaia gara eta Sarek antolatutako dispertsioaren aurkako agerraldiarekin, manifestaldiarekin bat egiten dugu. Bueno, ikusten gara Bilbon amalauan. Agur, agur. Ja n'hi ha prou de sofriment, prou de dispersió. Els presos, a casa. Únete al llevamiento de Sare. Salat Sendut. Tots, todos, a Bilbo el dia 14 de gener. El 14 de enero, todos en Bilbo. Badelako garaia. Etxea nahi ditugulako. Beraiek merezi dutelako. Ekarri behar ditugulako, urtarrilean amalauean, Bilbon daukago itzordua. Salat Sendut. El que arrengana y salga.